Baztan Malerreka Bidasoa Xaretako lanbide heziketa hezkuntza komunitateak hainbat mobilizazio egin ditu bertzea itxialdiak instalazioetan, Baztan Bidaso eskualde osorako lanbide heziketako ikastetxe integral berri bat eraikitzeko atzerapena salatzeko. Nafarroko lehendakariak ekintza ausartak eskatu ditu automobilgintzako industria europar lehiakor batean aurrera egiteko. Nafarroko gobernuak kirol merezimentuaren urrezko domina eman dio Carmen Rubio arku tiratzaileari. Iruñeko udala froga pilotu bat abiatu du bide garbiketarako zerbitzuak bildutako hostoak biltzearen bideragarritasuna aztertzeko. Malerreka Motosport taldeak Malerrekako rallia antolatu du larun baterako. Baztan Bidaso eskualdeko lanbide heziketaren aldeko eragilek tinko adierazi dute beren desadostasuna Oronozko eraikin berriaren proiektua eta obra atzeratzearekin. Honekin batera, lehengo astean eskola komunitatea ekintza desberdinak burutzen hasi zen eskualdeko lanbide heziketa ikastetxetan. Lehengo ortzegun arratsaldetik hortzira goizera Elizondoko lanbide eskolan burutu zen itxialdia. Aste honetan Berako Tokiona ikastetxean itxialdia egin dute. Eskualdeko lanbide heziketako irakasle eta ikasleak. Oronozen elkartu behar zituzten lanbide eskola ez egitearen arriskua salatzeko. Arazorik konponbidea eman ezean, protesta eta ekintzak egiten jarraituko dute erabat premiazkoa den beharrari erantzuten dion eskola berria eraiki arte. Bide beretik datorren azaroaren 26an Elizondoko lanbide eskola, ikastetxe publikoa eta Tokiona institutuko zuzendariek eta eskualdeko hainbat alkatek Nafarroko Parlamentuko Hezkuntza Komisioan agerraldia eginen dute. Hemerotekari errepaso eginez gogoratuko dugu 2012an hasi zela Oronozen ikastetxe berri egitearen borroka, Xareta, Baztan, Malerreka eta Bortziretako ikaslentzako izango dena. Alde dute eskola, udal eta eragilek euskera hutsean irakatsiko den Nafarroko lanbide eskola bakarrarekiko duten atxikimendua. Aurka, hezkuntza sailaren jarrera. Erran bezala 2012an hasi zen prozesua eskualde mailako lanbide heziketa behar zela sumatzen zelako. 2014an Elizondoko eskolako teilatu erori zen eta hori baliatuta eskola berri baten aldarria plazaratu zen. 2015an erorketaren ondorioz, Gobernuko hezkuntza batzorde etorri zen eta txosten bat egin zuen. 2 puntu nabarmendu zituen bertan, egoitzaren egoera tamalgarria eta eskualde mailako zentro bateratu baten premia. Urte berean mozio bat aurkeztu zuten hainbat alderdi politikok eta aho batez onartu zuten parlamentari guztiek eskola berri bat egin behar zela. Ondotik gobernu aldaketa gertatu zen eta gero Abaiko Uxue Barkos izendatu zuten lehendakari. 2019an berriz aldatu zen gobernua eta PSNeko Maria Txibitek hartu zuen lehendakaritza. Covidarekin geldirik segitu zuen Oronozko eskolaren egitasmoak bertze 3 urtez, eta 2023an gobernuak proiektua aurkeztu zuten. Bertze gobernu aldaketa bat berriz Txibite lehendakaria dela eta 2024aren hasieran obra lizitatu zuten, baina ez zuen inork parte hartu eta hutsik gelditu zen. Ondotik hezkuntzak erran zuen proiektua ukitu gabe zehaztapen batzuk eginen zituztela enpresak erakartzeko, partida bat baitzegoen aurten lanak hasteko, baina irailaren bukaeran jakin zen plan hori bertan bera gelditu zela eta hezkuntzaren asmoa proiektua guztia berritik hastea zela. Proiektua berritik hasten bada, beste hainbat urte joaten aldira. Bitarte hontan gauza asko gertatu dira eskolan. Elizondon ez da mantenimendu esku hartzea handirik egin. Beti esan dutelako eskola berria hor egonda ez duela merezi inbertsio handitan sartzea. Ikasleen matrikula bikoiztu da eta ziklo berriak sartu dira beraz, leku arazoak sortuz. Larritzen joan dira hainbat gauza eta segurtasuneko afera ez da konpondu. 3 aldarrikapen egiten dituzte eragilek hezkuntza eskaintza mantentzea da bat. Proiektu honek aurreikusten dituen ziklo guztiak bi izan ezik martxan dira aspaldik, matrikula onarekin eskualdeko beharretara egokituta. Lanbide eskola asko espezializatu egin da, baina sektore ezberdinak hartzen ditu eta eskaintza erakargarria eta osatua da. Beste 2 ziklo sartzen dira proiektuan agroekologia eta informatika, eta ziklo berriak ere gehitu dira haur hezkuntzako akaso.
Hurbiletik gaia jarraitzen ari diren eragileek diote, diru kontua dela guztia ez dute gehiago inbertitu nahi. Lanbide Heziketako zentro integratu bakarra da Nafarroan dena euskeraz emanen duena. 3. puntua da orain behar dela, urte asko pasatu dira, dauden instalazioen egoera gero eta larriagoa baita. Hemen gaur bildu gea Tokionako eta Elizondo Lanbide Eskolako ikasle eta irakaslek, eta gure aldarrikapena da, elkarrekin elkartu behar gintuzten Oronozeko zentro Lanbide Eskolan, eta hori atzeratu dute, proiektu hori momentu honetan arrisku larrian dago ez egiteko, eta horren protestan, ez egite horren protestan, hemen bildu gea, gaur itxialdian, aurreko asten ere Elizondon berdina egin genuen, eta datorren asten ere mobilizazioekin jarraitzeko intentzioa daukagu. Nafarroko lehendakariak deskarbonizazioaren eta jasangarritasunaren aldeko ekintza ausartak nabarmendu ditu automobilgintzaren industria europarra industria lehiakor bihurtzeko. Hala adierazi du presidenteak Europako Automozio Eskualdearen Aliantzan eta Europako Eskualden Batzordeko Automozio talde arteak egin duten bileran. Aliantza hori Nafarroko Foru Komunitateren buru da gaur egun, eta datorren astean Lombardiako eskualdera pasatuko da presidentetzaren lekukoa. Lehendakariak era berean automobilgintzaren sektoreak aurrean dituen dilema handien aurrean eraldaketa digital iraunkor eta berdean aurrera egitea izan behar dela bidea nabarmendu du. Gure automobilgintzak etorkizuna izatea nahi badugu esan du, Txibitek hildo horretan adierazi duenez eraldaketa digital eta jasangarriak lehiakortasuna, bizikalitatea iraunkortasuna eta kaudimen ekonomikoa bateratzearen laguntzen du. Gaineratu dutenez, berrikuntzan, talentuan eta kalitatean inbertitzea gizartearen gehiengoaren estrategia da. Por eso este año queremos reconocer, tras acuerdo de gobierno, con la medalla de oro de Navarra al mérito deportivo a Carmen Rubio Larrion. Nafarroko gobernuak 2024ko kirol merezimenduaren urrezko domina Carmen Rubio Larrioni ematea onartu du, arkulari bezala duen ibilbiden nabarmen eta distiratsuarengatik. Hain zuzen ere, arku tiroketan. Espainia ordezkatu du Londresko 2012ko, Rioko 2016ko eta Tokioko 2021ko Joko Paralimpikoetan. Gainera, Foru Exekutiboak adostu du urrezko dominak ematea beste 25 pertsonari. Kirol munduan eta jarduera fisiko eta kirol arlokoetan egin duten ekarpenarengatik. Era berean, kirol erakundentzako 4 aipamen berezi egin ditu. Iruñeko udala esperientzi pilotu bat egiten ari da aurten, berdegunetako zerbitzuak egiten duen hondakinen konpostatze prozesuan udazkeneko hostoa txertatzea baloratzeko. Udazkeneko hostoa bide garbiketako zerbitzuak biltzen du bere eskumeneko eremuetan. Helburua baliabide hori ahalik eta gehien berrera biltzea da. Gaur egun berdegunetako zerbitzuak sortzen duen konpos kopuru handitzeko. Konpos hori hiriko berdegunetako mantentze lanetan sortzen diren hondakinetatik dator. Hori guztia eginez gero, berakin ekarriko luke gainera, Iruñeko udalak Iruñerriko mankomunitateari ordaintzen dion zabortegiko zaborren isurtze saria murriztea. Udazkeneko hostoak kentzea bide garbiketako zerbitzuaren eta lorategi zerbitzuaren eskumena da, bakoitza bere eskumeneko eremuetan. Gaur egun Miluzeko udalmintegian 253 metro kubiko konpos inguru biltzen dituzte eta ez bakarrik hostoi esker, belardiak inausi eta moztu ondoren lortutako hondakinei esker ere bai. Lan garrantzitsua da eta hainbat datatan banatzen da Iruñan, 75.000 zuhaiz baino gehiago bai daude. Malerreka Motosport taldeak Malerrekako raila antolatu du larun baterako. Goizean hasi eta Malerreka osoan barna hainbat txandatan ariko dira autoak lehian. Horrela, hilaren 23 larun batean goizeko 10etan hasiko dira autoak lehian. Orokieta eta Saldias artean eta Lozabiain eta Iturenen artean. Goizeko txanda bukatuta autodenak Donesteren elkartuko dira berriz. Arratsaldeko zatiak 5etan hasiko dira eta lehenbiziko Donestebe eta Beintza arteko zatiak eginen dute eta ondotik Labaien eta Orokieta artekoa.
Autoak leian ari diren bitartean, errepideak itxiko dituzte horrela saldi asko bidegurutzetik Zubietara doan errepidea goizeko 10 eta laurdenetan itxi eta ordu bat erdiak aldera irekiko dute. Doneztebetik Labaien aldera doana, ordu bitan itxi eta 6 aldera zabalduko dute. Orokietako errepidea, 9:10 gutitan itxi eta arratsaldeko 7:30 aldera zabalduko dute. Doneztebetik Donamari aldera doan bidea berriz, ordu bitan itxi eta arratsaldeko 7:00 zabalduko dute. Bertzelako ordutegi dagokionez, Ortziralean azaroaren 22an arratsaldeko 8:00 autoak aztertuko ditu Bearzana pilotalekuan. 8:30tik 9:00 arte berriz Elizatarian eginen dute aurkezpena.